Euskal kantagintza tradizionalari begiratzen badiogu, ikusiko dugu hutsune handia dagoela, eta feminismoaren oinarrietako bat emakumearen bizibilitatea den heinean, horre dago kantugintza tradizionalak markatzen digun erronka. Akaso norbaitek esan dezake kantuek ez dutela emakumearen irudi itxi bat eman, baina gertatu dena da emakumea ez dela agertzen. Ez da agertzen eskantetan, eta ez dugu ikusi azkenengo urteetan herriaren eta hizkuntzaren evoluzioa markatu duten fenomeno askotan, eta burura datorkit adibidez ez Dokamairuk suposatu zuena bai politikagintzan, bai kultura arloan, baina horre nabaria da emakumearen falta. Emakume abeslari asko geratu ziren fenomeno horren kanpo geratu ziren, eta aztertu beharra dago zergatik gertatu den horri buelta eman ahal izateko. Bertsolaritzak modu askotan jabetzeko aukera ematen digu. Alde batetik, intelektualki, azkenean garuna landu beharra dagoelako, bertsotan aritzeko, eta burua argi mantentzen laguntzen digulako, eta beste alde batetik, holtza gainera, plazara, gaztetxe edo tabernetan jende aurrera ateratzen garenean, biluztu egiten garelako, eta biluzten gara bizentzutan. Alde batetik fizikoki, gure gorputza jartzen ditugulako jende aurrean, horrek suposatzen duen guztiarekin, ez delako bakarrik gorputza bera, delako gure janskera, egiten ditugun keinuak, hartzen ditugun posturak, guzti horrek eragin bat daukalako, nahiz eta gu konstiente izanez, eta beste alde batetik gure ideiak, gure sentimenduak, gure pentsamenduak publiko egiten ditugulako, jende aurrean adierazten ditugulako. Eta bertso eskoletan hasten garenean baina esperientzia eta denboraren poderioz jabetzen gara benetan horrek zer suposatzen duen, konstiente egiten gara, eta egoera hori kudeatzen asmatu eskero eta jakin eskero bertsolaritzak boteretzeko kriston tresna ematen digu. Azkenengo urtetan ikusi ditugu zenbait fenomenok iraultza suposatu dute kantugintzan eta kulturan orokorrean, eta horren adibide bat aipatzearren Zea Maiz taldea aipatuko nuke. Taldeak berak badauka bere indarra, baina Zea Maiz askorentzat ez da Zea Maiz, Aiora bera da. Aiorak izugarrizko presentzia lortu du, eta hori oso lagungarria izan daiteke oholtza batera igotzeko zailtasunak eta beldurrak dituen emakumeentzat. Eta gero, aipatu beharra dago nola ez Maialen Lujanbiok suposatu duena. Bertsolaritzari dagokionez eta kulturari dagokionez oroar, baina baita ere ikuspuntu politiko batetik. Izan ere, Maialen Lujanbiok iraultza egin du oholtza gainean, ez bakarrik emakumea delako, baizik eta orain arte planteatu ez diren gaien inguruan abesten hasi delako eta mahai gainean jarri dituelako gai horiek.